gustavo baten Japonera jutia daukate intentzioa, bastakit, Gabonak eta gero hola Japonera jutia, así que hori gustavo baten Japon. Niri bergara, ni bere etxera bueltako naiz segitzuan, segitzuan, ez zait urte eta zehozera, baina beti etxia izango naiz, así que. Zakit, oine inglesa nabile pixat hobetzen, da ondo gustora nabil, así que, baina, bueno, zakit, hola, zehose diferente izateko, japonesa hola ondo gongo zen. Baina, nabe, txinua o txino mandarin hori bastante zaila gala, así que, supongo, hori ez dutela inikikasi. Nik klima beruak, ez oso beruak, baina hemen ikusten berua egiten dago Tailandia, baina berua. Momentu honetan Tailandian harrapatu dugun arren, Australian bizi da gaur egun Mikel Larrañaga bergalarra eta gaurkoan bere esperientzian berri jakin gura izan dugu. Kaixo, Mikel! Apa, neko! Zer moduz, ondo? Ondo, hemen. Pixka bero, baina ondo. Tailandian harrapo zaitugu, ezta? Zerta zabitz? Join Tailandian, no. Baina oporretan. Hone zeiru hilabete Australian lanian, da baina hilabete tarretan ez oporretara. Oso ondo. Eta, noiz arte, Tailandian? Azaroak iruan daukate abioia bueltan, baina ez dakit zengoten igual lehenago berandua, ez dakit. Ondioz nao, seguro. Bilartian, zer enbiar zu? Zertako aprotxoko zu? Honez lau egun indote open water, buceua ala, eta hori seguramente moikai hasi duen zitzen. Así que bastante entretenido eta gona. Hori da. Orduan batetik bestera uretatik arte martzialetara. Hori da. Gero igual advantza behingot, dala open wateran urrengua, zaitxua dala, eta ja 40 metota eta justeza. Así que ez dakit, duen dio ez dakate seguru zeikoten. Eta, Muay Thai, zeatik, zehose bereziatik edo? Bueno, bozeua behin dute ondara urte bastantetik baitza, eta ez dakit beti neukan espina hori moguan, Zelandia tortzen mani banintzen, Muay Thai pixkat ditzera bete atorreko nintzala. Noiz hasi bizara? Atzo inean sparring bat, Iruñako lagun batekin, bera hilabete osua hor jirreixuan loitzen da dana, eta nahi loine beste Australiako lagun bat ditzen, da erekin hasiko segurante Muay Thai. Lehenbe, aipatu duzu, Australian bizizara, nahiz da hon Tailandian harrapo zaitugun, kontau apur bat, noiztik, zer dela eta fan zinen, zetara? Eldu nintzen, ekainako eta batian Australiara, eta hori zimaz, bianean aldaketa bat izitan, da final Australiara jutia. Justo lanian be kontratu azosten Renault, eta zen, oindan momentu. Bioi hartu nahan, da bakarrik etorri nintzen Australiara. Ondo egokitu zara, errealitate barrira? Etxetik ainurrin eta... Ixas handa, zeratzen daño azkarra, eta hobeto, bai, ondo egitunez, eta lagunak ditut. Hostelian daukogu Argentino pila gainera, eta oso zabala ia erabe, eta segitzuan hartu nahan konfiantzia garekin, gero Euskaldun beko harria daukogu hostelian, así que oso gustu. Bergala orduan asko faltan ez duzu botaten oingoz? Ez, lagunak eta bai, eta familia baitza, baina, bueno, oingoz ez dakate intentzia bueltatzeko ez. Zertan zabitz? Edo zertan ibiliza baina arte? Pixka de todo indot, honez obran lanian, jardinero lan abeil ditut, gero landscaping ditzen dut, dala, como paisajismo, traduzinioa paisajismo, izango zen, baina da hori, aztakit. Zeina balurra eta landu eta holako gauzak. Egin dute askotabiko lana, baina gero, nintzen karpintero lan abeitzen, hilabete hola. Eta, justo hori eta nire atorren ezkenez, gaina lan hori, baina hor gainera guztu lan ebilen da, bastante lan guapo bete ditzen ditun, así que, hori karpintero lanetan egin ezazken alitzen. Zure arlua da? Ez, para nada, ahi ez totiño arroz lanakin, eta zeze, así que, ez tane arlua, baina, ondo ibilin eta guztara. Esperientzia berri bat. Hori, todo suma, hori, hasi dut, gauza diferentziak eta baina bastante, así que, oso posik alde hortatik. Eta, Australian, esan dugu, baina nun, zehazki, nun bizi zara? Bizina izabalon bitzen, dala zineetik ordu terdira hola autobusian, da herri txiki bat, 10.000 biztanle biko ditu, baina herrixa da, rekta bakarrik. 10.000 biztanle dauzka, baina dana bia txaletak eta hola, baina da bastante zona bera etxamo guan. Eta hor da hostel bat eta hor bizi da, no? Eta zelakoa da? Hau da, hortik mobi biteza bizitza sozialerako, bertan mobilen zai? Da pixka burbuja, hori egisa, porque, claro, azkenean, herri hortan lan itzen dozu eta dana, así que da bastante burbuja, baina, saiatzen gara plan diferentzia txitzen, bastak igual, azte bukera baten alkila guinun autokaraganan, eta guinan Parque Nacional batera, o irira juten gara batzutan, o saiatzen gara gauza diferentzia txitzen, porque isa zara, beti ez dela zare burbuja bat emoguan, hori gisa. Ondo oso ondo dago tokisa. Playa eta 5 minutura daukat, así que, surfitera sartzen naiz, así que... Eta Sydney bera? Sydney ondo dago, guapo dago. Da, hiri ba gehiago. Eta, operia eta hori dana guapo dago, baina, ez dauka, hola...
interesantia ikusteko. Osa, iritik behin irtete zanean da, inguruak eta oso politxaia, Kriston Playa dare, sobre todo, hori, Parque Nacional eta asko dare, eta hor guruak eta animaliti ikusi alitzutu, así hori partzera ditu ondo dago. Bukatzen joateko, Mikel, noiz arte geratuko zara, ze asmo dago zu aurrera begira? Ez dakit egin jazan, hauentxe, eta aragote aielza, dala zertifikaba B1 inglesana, eta horrek ematozta auzkeria eta atzeko work and holiday visa. Orduan, hor daukazu urte bete, gero, deitzote far, dala, inbitzuzu 3 hilabete, ez dakit, baserri bat, animalixan zaintzen, ez dakit, hosteleria lanian olako zoze, horrekin ematozte beste 3 hilabete de extensión esaten dabe. Eta gero, gehixo nahi limonzu luzatzia, baitzozu beste 6 hilabete berdinana, eta ematozte beste 6 hilabete. Así que ez dakit, ingoten ez zinua, o ez, o segun. Ez dakit, hori ikusiko. Así que, ingoten ez dakit zinua guantatzeko. Eta bitartean, ez dakit bakotzun bidaiaren bat lotuta, lekuren bat begiz jota? Gustako gaten bali da jutia, daukatik zinua lagunekin gauenak igual bali pasatzia, hori bestela Japonen abe gustako gaten jutia. Zoze diferentia ikusteko, baina Australia tibe esaten da merezia bera penia huelta bat ematia olako zoze, guapoa, hola. Eta seguru badagoela ikusentzulen bat, kontaien zabetzenakin inbidixiak jota, ze esango zotzan entzule horri? Nik esango gaten tentatzeko, eta tortzeko Australia, eta merezia totalmente la pena Australia etortzea, eta bizipen asko bizitzen zula, así que la gentia sautu eta olako gauza. Así que etortzeko, esperientzia oso politxa eta ona ala. Oso ondo, Mikel, mila esker, zeure esperientzia gurekin partekatzea batik, eta segi, disfruta egin da ikasten. Bai, playara noia, así que... ondo pasatu. Hori, gozatu. Eskerrik asko, gero arte. No, agur, bai.